Elkarlanean aritzea, informazio eta helburuak partekatzea, inplikatzea. Azken finean, elkar hobeto ulertzea. Horixe da harreman on bati ekiteko modua. Horregatik, laboral kutxaren eta banka pertsonaleko gestori guztien izenean argi eta garbi azaldu nahi dizut zer eskaintzen dizun zerbitzu honek. Banka onuragarria da, eta harremana hurbila, zuzena eta epe luzekoa. Aurrez aurreko tratu pertsonalizatuan, gure izateko modua eta gure bezeroekiko harremanak ulertzeko modua islatzen dira. Atsegin dugu lan egitea, eta eguneroko lanearen bidez gure izaera erakustea, gure bezeroen beharrak segurtasunez eta haiekin batera gestionatuz. Interesgarriena gomendatuz. Izan ere, zuretzat ona dena guretzat ere bada. Gure lehenengo zeregina, zure egungo finantza egoera, inbertsio helburuak, ezaugarriak eta beharrak aztertzea da. Zure inbertitzaile profila zehazteko. Ondoren, etengabe eguneratutako eta azterturiko ekonomiari eta merkatori buruzko informazioa erabiliz, zuri egokitutako irtenbideak eskainiko dizkizugu. Eta jakina, zure inbertsioen etengabeko jarraipena egingo dugu. Autonomia eta askatasun handiago izan dezazun, kanal anitzeko aukera eskaintzen dizugu, eguneko 24 orduetan. Hasieran esan bezala, harreman ona izateko beharrezkoa da hobeto ezagutzea. Beraz, geldituko gara,